Amaitzeko birpaso ariketa batzuk egingo ditugu. Lehenengo ariketa honetan, 3000 kilogramoko zuziri bat vertikalki gora igotzen ari da, abiadura konstantearekin. Galdera da, zenbat balio duen zuziria bultzatzen duen indarrak, hau da, motorrak egiten duen indarra. Lehenengo eta behin, datuak apuntatuko ditugu, 3000 kilo, eta abiadura konstantean goruntzaka doala. Hori garrantzitsua izango da, ze honek adieraziko digu bere mugimendu egoera ez dela aldatzen. Hortaz badakigu, indarren batura nulua izango dela, hau da, Newtonen legea aplikatu behar dugula. Kasu honetan ditugu bi indar, galdera da gora doan indar horren intentsitatea, motorrak egindako indarra, eta beruntzaka daukagu pisua, hori kalkulatu dezakegu. Pisuaren formula idazten dugu, masa bider gravitatea, eta datuak baditugu 3000, eta lur planetan daukagun gravitatea 9,8. Egiten dugu biderketa eta badakigu zein den pisuaren intentsitatea. Eta orain aplikatzen dugu Newtonen lehenengo legea. Ditugu bi indar, bata gora, bestea bera. Hortaz, aurkako noranzkoak direnez, indar resultante izango da bien kenketa. F motor, gen pisua berdin 0. Bakandu behar dugu edo kalkulatu behar dugunez, motorrak egindako indarra, ken P hori pasatuko dugu bestaldera gehi P, eta 0 gehi P, P. Pisuaren balioa badakigu zenbat den, 29.400 Newton, hortaz, motorrak egindako indarra izango da 29.400 Newtonekoa goruntzaka. Beste ariketa honetan, daukagu 1200 kilogramoko masa duen kotxea, 20 metro segunduko abiaduran mugitzen ari dena. Bapatean frenatu egiten du eta motorrak egindako indar hori kotxea frenatzeko izango da 2400 Newtonekoa. Lehenengo galdera da, kalkulatzea autoak duen azelerazioa, eta bigarren galdera gelditzeko behar izan duen denbora. Datuak 2400 Newton, kasu honetan frenatu duenez jarriko dugu negatiboan. Atzerantza. Kotxeak bultzatu egiten du atzerantza moduan, frenatu egiten duelako. Kotxearen masa 1200 kilo, bere hasierako abiadura 20 metro segundu, eta badakigu gelditu egingo dela, holan adierazten du, frenatu egiten duela, gelditu arte. Beraz, amaierako abiadura 0 metro segundu. Galdera izango da azelerazioa. Kasu honetan, ez da izango Newtonen lehenengo legea, azelerazioa badaukagu izango da Newtonen bigarren legea. Newtonen bigarren legea aplikatu ezkero, indar resultantea da berdin, masa bider azelerazioa. Kotxean aplikatuen den indarra izan da 2400 Newton negatiboan, ze izan da atzerantza. Kotxearen masa 1200 kilo bider A. Hemendik azelerazioa bakaintzen baldin badugu, minus 2400 zati 1200, minus 2 metro segundu karratu. Eta minus honek adierazten du kotxeak frenatu duela. Abiadura moteldu duela. Gelditzeko behar izan duen denbora. Honetarako aplikatuko dugu zinematikaren printzipio. Zinematikaren formula, ekuazioa. Azelerazioaren formula, da berdin, amaierako abiadura, ken hasierako abiadura esate denbora. Eta hori egiten baldin badugu, jarriko genuke 0 ken 20, zati denbora ez dakigu, eta bestaldean minus 2. Hori egiten baldin badugu, edukiko genuke 10 segundu.